Eusko ikaskuntza, Udan Egoikoetxea. Eusko ikaskuntza, Udan Egoikoetxea. Ondo etorri entzuleok, Bizkaia irratiaren sintoniara badakizue Eusko ikaskuntzagaz bat egindakatoz, hilabeteko azken zapatua izanik. Alantxe egiten dugulako lehenengo zapatuetan eta azken zapatuetan, oraingoan ba, ez da ez gitxiago izango. Eta zelan ez, gaur be gonbidatu eta guzti gatoz. Gaur itsasbegi elkartea ezagutuko dugu, bertako kidea dalako gure gaurko gonbidatua. Baina zetaz egingo dugun berba, aurreratuko dugu, Bizkaiko burdinaren itsasbideaz, Nerbioitik Urdaz-Urdazburiraino. Horretarako denporan atzera egingo dugu, gero denporan aurrera egin ahal izateko. Hamasei eta 19. mendeen artera joko dugu esate baterako. 2008 eta 2009 urteko esperientziak ezagutu. Baina gehiago ez dugu aurreratuko. Urdin elortza dalako gure gaurko gonbidatua egunon eta ondo etorri. Egunon. Zelan zagoz? Ondo. Gaur ibilbide bat, uinen bidezko ibilbide bat egiteko eskatuko deutzugu, eta horretan berehala sartuko gara. Baina nik uste hasteko itsasbegia bera ezagutu beharko geunkela, ezta? Zelako izaera daukan, zer dan? Itsasbegia elkartea sortu zen 80. hamarkadan inguruan, eta Ziburu inguruko itsas munduaren inguruko jentea bildu zen, Euskal Herriko itsas ondarea berreskuratzeko asmoarekin. Eta hasiera baten, hasiera xumeak izan zian, beraien ekintza nagusia zen, maketa, itsasontzi zaharren maketak egin eta gauzak berreskuratzen joatea. Poliki-poliki egitasmo handiagotan sartu zian eta azkenean, indela 10-12 bat urte, lortu zuten dirua, brokoa, itsasontzia sortzeko, gero txengo brokoari buruz. Bai, hori da, gero ingo dugu berba horren inguruan. Ez dakit asko itauntza izango da, zuzeu, zelan heldu zaren ona, itsas mundu honetana? Ni ez naiz itsasokoa, ni mendikoa naiz, oinatikoa bat naiz, baina lagunen bitartez eta burdinaren itsasbidaian parte hartu izan dudalako 2 urtetan, sartu naiz eta bertako kide naiz, eta batzutan joan izan grabe bai atunak harrapatzera. Bai? Itsaso zabalera. Bai, oraindik badago atunak. Bai. Urrun joan behar da, baina bai. Bai, ez da, eta zelako esperientzia? Oso polita da, zetik eri. Garai bateko itsasontzia da, arraunakin eta bibelakin, eta motor gabe, eta orduan oso lehengo marinela moduan. Oso esperientzia polita da. Bai, nagira.
Itxas begia alkarteagaz, esaten izan dugun moduan, atarian esaten izan dugunez, burdinaren itxasbidea ezagutzeko aukerea dago. Orain, eskatuko deutzuguna da, gure gida izateko une batez badabe, eta kontatzeko, zer dan hori bide hori, esate baterako, aurretik eukitako esperientzia biak oinarri hartuta. Bai, bueno, burdinaren itxasbidea da, hori, gure memoria historikoa berreskuratzeko saiakera bat, ez? Gonzalo Duo ikerlariak bere Plentziako Marinelen Kofradiaren estudioaren barruan aurkitu zituen dokumentu batzutan Urdaxeko monastegiko fraileak urtero eroste zutela 500 tona burdin mineral Bizkaitik, eta orduan berak itxasbegiekin kontaktua zeukanez eta otu zitzaion hori zergatik ez dugu hau praktikan jartzen. Nola baiteko arkeologia experimental edo lako saiakera bat izan da, esatea, guazen praktikan jartzera mende askoetan ziar gure kostako marinelak egingo zuten bidaia. Nola kargatu, zepixu, itxasoak, betik izan da kabotaian. Kabotaia da kostatik gertu eta gaua portu seguruetan pasatuaz aurrera egitea, garraioa horrela egitea. Eta gube horrela egin nahi izan dugu. Honen guzti honen aurretik ikerketa bat egongo zan, ez da? Bai, hori da. Gonzalo berak egin duen ikerketa hortan, eta laguntza asko, Donostiko Itxas Museoak hartu izan du, eta ikusi dugu, bazagoela, base zientifiko bat, esateko, guk praktikan jarriko dugu, eta gero baita da, ez da bakarrik geure asuntuak, nahi izan duguna da, jendeari zabaldu, egongarien portu guztietan, hitzaldiak eta pixka bat edatu, memoria edo, ondare historiko hau, parte hartu izan nahi dagoen guztientzat. Burdinaren garraioa eta bere ibilbidea. Beraz, horixe ekimena 2008an eta 2009an egin da hau ekimen hau. Eta zuk ondo ezagutu duzu hurbiletik, ez da? Bai, bietan parte hartu dut, azkenengo 2 urteetan. Eta aurten ez da izango. Aurten 2010an ez da izango, beste zita badauka brokoak. Baina 2008an da 2009an egin dugu Bizkaitik hasi eta Urdazu irainoko bidaia. Bai. 2008an Bilbon hasi ginen, San Anton zubiaren parean hasi ginen, errekaren erdi joan ginen arraunean, hori izan bidaien hasiera, eta gelditu ginen Plentzian, Bermeon, Zumaixan, Donostian, eta Donibane Eloitzunen. Hori 4-5 egunetako zeharkaldian. Eta bukaerako egunak, hori ez da bakarrik itxas bidaia, bai lur bidaia bada, egin genuen Donibanetik Azkainera errekaz, zirga bitartez, zirga da barkua lurretik tira egiten dutenean. Hori da, bai emakumeak esate ziren asko, zirgalariak, edo saldi edo idiekin, erreka bera indarrez etorrenean, soka batez lotu, eta aldameneko bidezka batetik, itxasuntziari tira egite zuten, edo bai pertsonak edo animaliek. Hori praktikan jarri genuen, Azkainiko porturaino, eta gero, hurrengo egunean, nola baiteko bidaia magiko batean, egin geben Azkainetik Urdazu biraino, burdiz, benetako burdi eta idiparearekin. Magikoa dira, zatek azkenengo 5 kilometro bakarrik egin dituen ez geben distantzia guztiak. Neko komplikatu izan zen, idiak manejatzea. Suposatzen dut, baiet, baina, esperientzia benetan beha intzat hartzekoa. Zerango balantzea egin zen duen? Oso positiboa. Zatek, 2008an, inguratu zuen jentea, baina 2009an ja ezagunagoa zen proiektua, eta batez be hori lehen izan duten bezala, hitzaldietara eta antolatutako ekintzetara gerota jente gehiago etorri zen.
egongarien portu bakoitzean, zegoen edo txango txiki bat, adibidez Castron, egon ginen han inguruko ola eta errota zarrak ikusten, Urdaibain be, Burdibide eta ola zar bat ikusten, jentea etorri da parte hartzera, bai txangoetara eta gero beranduago egin diren hitzaldietara ere bai. Gero eta jente gehiago animatzen da. Desberdinak izan dira 2008ko eta 2009ko ekimenak edo esperientziak, ez da? Bai, desberdinaz, nahi izan duguna da hori, urtero portu desberdinetatik pasa, eta hori ez errepikatu ez. 2009an hasi ginen Pobeñan, eta Pobeñatik Castrora ingeben bidaia. Castrotik Plentziara, Plentziatik Lekeitixora, Lekeitixotik Zumaixara, hane Beduako errenterian izan ginen bebai, hane bertan askotan politizatzen dena da, benetan leku historikoan bertan lekuari buruzko hitzaldia entzutea. Zatik ikusi egiten duzu, garai batean, ze mugimendu egon zen, benetan da, politia da hori. Batetik ikusi egiten duzulako zuzenean eta bestetik azalpena bera entzuten duzulako, ez da? Alkarren oso garri dira horrek. Erakustaldi horrek egiten dozu esanean, edo berbaldiak eskaintzen dituzuenean, zer emoten deutzazue garrantzia? Zelan izaten da hori, enfoke hori? Ez, azkenean da, proiektuaren helburua, ez? Mailaren gainean ipintzea, Bizkaian eta Euskal Herri guztian, burdinaren munduak guretzat historikake izan duen garrantzia, ez? Herri hau burdinetik sortu da, nolabait esateko, bai Bizkaia eta bai Gipuzkoa, askotan Bizkaitik etorten zen minera labera eta Gipuzkoan landu egite zuten ja tresnekin, eta marinelek be horrela egite zuten, joateko bidaia mineralarekin eta bueltakoa tresnekin etortzen ziren, eta hori gogorarazi ez, azkenean nolabait esateko burdinetik gatozela. Burdinetik gatoz eta hori holantze da oletatik gainera. Brokoaz egin behar dugu berba. Lehen zeo zertxu aurreratu dugu. Konta eguzu, zelakoa da? Brokoa da txalupa handi, deitzen diote. 18. mendeko txalupa bada, Orioko burdinola baten aurkitu ziren planuak berreskuratu dira, eta itsasbegiak berak eskuz, bere kideekin sortu duen txalupa handi bat, 12 metroko luzerarekin, 2 bela eta arraunak ditu, 6 arraun alde bakoitzean. Orain arte ez du motorrik euki, aurten izango du lehenengo motor txikitxo bat, baina hola eskutatuta dago. Beharko. Eske, askotan hori, adibidez,
bidaia hauetan egitarau bat eta horario batzuk zela bete behar genituen, aizerik ez badago, latza da. Orduan motoraren beharra ikusi izan da, esateko, bueno, ezin gara ordu batetarako lekitiziora heldu. Orduan, azkenean motor txikitxo bat jarri behar izan diegu. Oso ondo. Bai, eta gure dauan guztiak badauka aukerea brokoa ikusi, ezagutzeko, eta honen inguruan zer jakiteko, ez da? Bai, eta urtean zehar, lehen zagoten bezala, txango eta ateraldi asko egiten dira, batzuk kideentzat bakarrik dira, eta beste batzuk zabalik daude nahi duenak buelta bat emateko. Baina da, brokoaren egutegia ikusi, eta bertan apuntatzea. Ez dakit honen inguruko zehaztasun guztiak bide barri eta kulturgunean eskaintzekoak zarien, ala ondino goizegidan honen barri emoteko? Bai, ekainaren 3an izango da azkenengo 2 urtetako itsas bidaiaren inguruko laburpentxo bat. Oraindik guztiz baieztatu gabe dago, baina uste dut azkenean ekainaren 3an izango dela, arratsaldeko 6 inguruan. Eta bai, horre diapositibak eta ikusiko ditugu ze ondorio atera izan ditugun bai, bi bidaia hauetan, ez? Bidaia gehiago egongo dira? Hor egongo dira Gonzalo Duo ikerlaria eta Antxon Goikoetxea, gaur egun itsasbegiako lehendakaritena eta ni neu. Eta esaten entzuna, bidaia gehiago egongo da? Espero baietz, baina asmoa da, horre folletoan ikusten den bezala, egunen batean, 2 baionak lotzea. Galiziako baiona eta Euskal Herriko baiona. Baina, hortarako lan asko eta diru behar da, eta ez dira garai honenak, baina aurten 2010 urtean ez da egingo, Brestera joan beharko duelako brokoak, hango beste itxasuntzi zaharren kongresu batera, bako zerbait, egoten dira 3 egunetan 3.000 itxasuntzi zahar, oso polita izaten da. Bai, benetan. Bai. Eta 2011an egingo da. Eta espero dugu, pixka bat, zabaltxoago izatea, Kantabria alderantz gehiago zabaltzea, baina betik Doniban Eloitzunen amaitu, eta Doniban Eloitzunetik Urdazubirako lotura egitea. Eta amaitu aurretik jakingurako gonkena da, ia zeuen alkarteak orain lehentasunen bat aukan, epe, ez dakit, labur, ertainerako proiekturik eskuartean darabil zuen? Proiektua, azkenean helburu handi eta zabal bat badauka, eta da Euskal Herriko itsas ondarearen museo bat sortzea, baina hori epe luzerako da. Epe laburrean, burdinaren itsasbidaiarekin sortzea, jarraitzea, eta alden neurrian, gero eta bidai interesgarriagoa, edukiz beteagoak eta zabalagoak egitea. Jenteak parte hartu dezan, eta pixka bat mezu hau edatu dadin, ez? Baia zelandoan hori kontu guzti hori, oraingoz guk behintzat bai zeuen alkartea baita brokoa eta bere ibilbideak apur bat hobeto ezagutu ditugu, eta basuri zer esanik ez, Urdin Elortza, eskerrik asko. Eskerrik asko zeuei. Eta alik ondoen izan. Berdin. Zazpimendeko gauean gaude, gure loretan sasi, irrintzi oiu eleta ulo, marmario da ganrasi, aizeren bata brisa galerna,
gaur ungardi bihar nasi, saketaularen zuri beltzetan, arratz gozo egun gazi, haitxan zorik ez bageneuka, zer izonegarren zazi. Gure zonu baitza landatu dugu, amildegi muturrean. Adarrak daude erzetik arruz, sustraiak berriz lurrean. Bihotzesteak ez du beldugaz, esku baten aburrean. Bertso berriak jartzera noan, bere indar laburrean, nola malko bat insuritzen den, itxasoaren aburrean. Nola gaizea gura zale, eguzkiaren irteran. Nola kaioa zoradio, itxasen bata bezperan. Pentsatzen nago gu ere berdin, ibiltzen ezote gran, susmoa daukat guren patoa, itxasoa ezote dan, libretan zabal dugu gaurrean, baina ezin dugu edan. Sustraietatik tira eta goran jaso, jarri kantauri aurrean eta mantendu zutik horizo. Ispilu hortan ikus gaitezen, herri auzoz auzo, zauriak gatzezitxi ditzagun, malkoak gure zerason, sanotan libre irla txikira, salbatuko daran kaso. Azken arnasa emaren dute, eguna izen ari da. Azken arnasa emaren dute, bertsoak entzuten dira. Azken arnasa emanen duke, kantari natorre dira. Azken arnasa ematen dugu, eguzkitik eguzkia.
azken arnasa eman nahi nuke itxasoari begira. Azken arnasa eman nahi nuke eguna hiltzen ari da. Azken arnasa eman nahi nuke bertsoak entzuten dira. Azken arnasa eman nahi nuke kantari natorrerira. Azken arnasa ematen dugu eguzkitik eguzkiran. Azken arnasa eman nahi itxasoari begira. Azken arnasa ematen dugu eguzkitik eguzkira. Azken arnasa eman nahi nuke itxasoari begiran. Azken arnasa eman nahi nuke itxasoari begiran.